Kaixo lagunak, orain dela urte asko eta asko, hainbeste eta hainbeste, noiz izan zen jakitea ere oso zaila da, Euskal Herrian laminak bizi omen ziren. Erreketan bizi omen ziren, eta gauean, ilargiaren argitan, bere urrezko orraziarekin ileak orrazten zituzten bitartean, kantatu egiten omen zuten. Oso politak omen ziren, baina ez zu bezain politak Edurne, edo zu bezain Ainoa. Ez dakit nola esan. Desberdinak ziren. Oinak ere ez zituzten guk bezalakoak. Herriko jendeak esaten zuen bezala, ez ziren gure modukoak. Eta noski, hori nolabait ordaindu egin behar da. Eta pixkanaka, laminak hainbeste zikinkeria, inbidia eta marmarrekin izkutatu egin ziren. Baina ez larritu, denak ez, bat gelditzen zaigu, eta bere historia kontatzera gatoz. Ona hemen ba, Errekamariren historia. Errekamari, Euskal Herriko azken lamina. Hasi baino lehen, ipuin honetako personaiak presentatuko dizkizuet. Lehendabizi Martin. Martin artzaia da, eta egunero bere ardiekin mendira joaten da. Benga, itxuri, azkar! Martinen herrian jende asko bizi da noski, baina batez ere bere bizilagunak ezagutuko dituzue. Agustina eta Katxalin. Naiku berritxu dira eta pixka bat, tira, laizter konturatuko zarete. Eta azkenik, Errekamari. Errekamari, errekan dago, abesten. Eta zuek ere bai lagunok. Bai, zuek ere parte hartuko duzue ipuin hontan. Gertu alzaudete? Bai! Aurrera ba! Egun batean, Martin, egunero bezala, mendira joan zen bere ardiekin. Benga! Benga! Azkar! Beltza onera! Abiatu gara. Ez pentsa ez lan hau nekagarria ez denik. Eta orain, zuek larratzera eta nik kuluska bat egingo dut. Lasaitasun honekin bai ederki egingo dudala lo. Oso nekatuta baitzegoen, laizter loak hartu zuen. Halako batean, errekatik soinu bat hasi zen ateratzen. Lehendabizi, emaro. Gero, ozenki. Eta noski, Martin esnatu egin zen. Kontxo. Zer edo zer entzundu dala esango nuke. Edo behar bada metxetan ote nintzen. Dena dela, hemen inorez dabil, ardiak besterik ez. Tira.
Orain bai? Orain bai! Orain ziur nago norbaitek abestu duela. Ez zarete zuek izango ezta? Nahikoa da! Edo ni txoratuta nago, edo zer arraroa gertatzen da hemen. Baldakizue gauza bat, logureak alde egin dit. Oihartzunarekin jolastuko dute zazpertzeko. Mendi hauen artean, oihartzuna oso ozenki entzuten da. Aproba egingo dut. Ikusiko duzue. Egunon! Baina baldakizue gauza bat, errekako ura mugitzen hasi zen, eta hor barrutik neska polit bat atera zen. Ileak luze zituen, txuri orlegi urdinak arpegia bezala. Martin ezen konturatu oihartzunarekin jolasten ari baitzen, eta errekamari bere atzean jarri zen Martini adarra jotzeko asmoz. Egunon! Berdin, Arraioa! Gaur oihartzuna ere arraroa dago. Egunon! Berdin, Hau dukau! Txotxolo! Zuere bai. Ez dakit. Uste dut neri adarra jotzeko gogo handi duela norbaitek. Eta gainera, zuek neska mutilak zerbait badakizuela susmatzen ari naiz. Ez da ala? Ez! Bada espada ere, azkeneko aproba egingo dut. Ni Martin naiz! Ni errekamari, Martinek bere atzean norbait zegoela konturatu zenean, bira egin eta errekamarirekin topo egin zuen. Oso urduri jarri zen. Aiba. Nik ez dakit, baina, zuzu, nahi dut esan, Kontxo! Nor zerazu, nola duzu izena? Nun bizizara, zein zerazu? Errekamarin da nere izena, txurita orlegi maite ditu, libre eta pozik bizi nahi, errekan bilatuko nauzu, errekan bilatuko nauzu. Errekamari da zure izena, txurita orlegi maite dituzu, libre eta pozik bizi zara, errekan bilatuko zaitut, errekan bilatuko zaitut. Errekamari da nere izena, Txurita orlegi maite dituzu, libre eta pozik bizi naiz, errekan bilatuko zaitut, errekan bilatuko
pozik eta lai, arratsalde guztia jolasten igaro zuten. Baina halako batean, Martin oso berandu zela konturatu zen. Kontxo, oso berandu da. Venga, txuri. Azkar, beltza! Errekamari bakarrik gelditu zenean, pixkanaka errekan sartu zen, errekarekin nahastuz. Hala eta guztiz ere, bere kanta entzuten zen. Ipuina hasi baino lehen, Martinen bizi lagunak ezagutuko zenituela agindu nizuen, ez alda? Zatozten erekin pixkanaka, bere elkarrizketa entzungo baitugu. Beste kontu bat, Agustina, beste kontu bat. Konturatu altzara, zeinen pozik dabilen egun hauetan, gure Martin. Noski baiet, egunero ari da abesten, eta beti kanta berdina dela esango nuke. Bai horixe, errekamari da bere izena. Neretzat, neska batekin dabilela. Herrikoa ez, ni orzeari ibili naiz galdezka, eta hortan ziur nago. Herrikoa ez da. Begira zeinen fanfarroia. Herrian hainbeste neska politeuki, eta beste herri batera Juan Andre Gaian bila. Bai horixe, nun aurkituko tegu bezalako neska pomposak. Baldakizu gauza bat, Agus. Zer? Ni enteratuko naizela zeinekin dabilen. Bihar asokan galdetuko dut. Osondo, bla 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 bla. Hurrengo egunean, Martinek, errekamarirekin topo egin zuenean, bere bizilagunen marmarrak parrez esplikatu zizkion. Eta ez dakizuz nere etxeko bizilagunak, berrizu hoiek, zeinen intrigatuta dauden. Neska polit batekin nabilela susmotan daude, eta zein den, nola duen izena eta abar, jakin nahi dute. Zefarra. Baina errekamari oso larrituta gelditu zen. Ai, Martin, mesedez, ez esan nerekin zabiltzala, mesedez. Baina zergatik? Ez dakit, baina ez esan. Seguru aski ez aie gustatuko. Ni ez nahi zaien modukoa, ni ez nahi zure modukoa, ni... Eta zer? Ba asko, behar bada ez dizute utziko etortzen. Ba, alde egingo dut eta... Edo agian, nerekin azarretuko dira eta txarkeria bat egingo didate. Ez dira ausartuko. Bada espada ere, nik ez dut nahi jakin dezaten. Ez dut nahi. Agus eta Katalinen etxetik zarata handia dator. Bla, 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 bla,
Zertan ari dira hoiek? Zer? Badakit! Zer? Zer izango da ba? Martinen kontua! Badakit norekin dabilen! Esan! Ez! Zu bermatu behar duzu! Ia ba... Maite Iturribidekoarekin? Ez! Hotz! Mirenekin? Ez! Arotzenekoarekin? Ez! Miren Esterrekin? Hotz! Ez! Agus, Zer? ematen! Bai, neska, bai. Eseri zaitez. Baldakizu norekin dabilen. Gure bizilagun Martin, Ez? Lamina batekin. Lamina batekin? Bai, Aitaren eta semiaren eta Espiritu Santuaren Jesus, Maria eta Jose. Ene. Zertzuk ikusteko jaio garen Lamina batekin. Aitaren eta semiaren eta Jesus. Laminak ez dira gure modukoak. Santa Agustina ora pro nobis. Ene. Ikusteko guztiak ez ditugu ikusi, errekan ibiltzen dira lotzagabe hoiek. Ene. Ez dira gure modukoak. Hori. Ez dira gure modukoak. Eta gainera, Agus, ez dira gure modukoak. Jesus. Gure modukoak ez dira. Bai. Agus, Zer? zerbait egin behar dugu. Nahi eta nahiez, jangoikoaren edo deabruaren laguntzarekin, Lamina hori gure herritik kanpora bialdu behar dugu. Oso ondo hitz egin duzu, Katxalinita. Oso ondo. Baina deabruaren laguntza beharrik ez dugu izango. Herriko aurrek lagunduko digute eta... Egia. Aizue, aur mukisuak. Zuek lagunduko aldiguzue Lamina herritik kanpora bialtzen? Bai ala ez? Ez. Nola ezetz? Bai. Ez. Bai eta bai! Ez eta ez. Bai eta bai! Ez eta Soplasteko bada emango dizuet! Lagunduko diguzue nahi eta nahiez. Bai. Ez. Bai! Ez. Lotzagabeak! Lasai zaitez, Katxalin. Gaurko umeekin taktika berriak erabili behar dira. Psikologia asko. Ikusi eta ikasi nola nerekin ados jarriko diren. Aizue neska mutil, maiteok. Ez alda egia, zuen lagun Agustinitari
lagunduko diozuela? Ez! Ni zuen lagun handia naiz. Baietz lagundu. Bai, bai. Ez! Kutsi, kutsi, kutsi. Bai, bai. Ez! Kutsi, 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 kutsi. Bai, bai. Ez! Lamina herritik kanpora bialtzen laguntzen badidazue, mentasko gozoki bat emango dizuet. Bai? Bai, Agus, ikusten dut arrakasta handi izan duzula. Eta zuek, aur mukisuok, jakin behar duzue. Honean naiz txarrean, lagunduko diguzuela. Bitartean, errekamari bere errekan oso kezkatuta zegoen. Ez dakit nola esan, baina bizilagunen kontuak esan dizkidan ez geroztik ez nago lasai. Ez ditut ezagutzen, baina nire lagunak ez direla izango, susmotan nago. Bildurrez nago, hemen bakarrik lagunik gabe. Batez ere, orraziarengatik dut bildurra. Nere urrezko orrazia. Zerbait gertatzen bazaio, galdu edo norbaitek kendu, izugarria izango litzateke. Gu, laminok, orrazirik gabe ezin gara bizi. Gizonentzako arnaza bezain importantea guretzako orrazia da. Badakizue zer egingo dudan? Izkutatu ondo. Hemen, harri baten azpian. Ez, hemen ez. Harria oso txikia baita. Hemen hobeto. Edo hemen. Edo hor. Ai, norbait dator. Etorri. Errekan sartuko naiz. Etorri. Baldakizue zeintzuk datozen? Agus eta Katxali. Zertan ari ote dira? Guk ere izkutatu egin behar dugu. Azkar. Katxalin, ondo dakizu ordu hontan etxetik kanpora ibiltzea, ez dutala batere atsegin. Mendira etorri hain berandu. Isilik eta jarraitu. Ez dira orduak, gu bezalako neska txintxoak, mendien zehar ibiltzeko. Isilik egon zaitez. Behintzat, guazen atseden aldi txiki bat hartzera, eta bide batez berriz esan zaidazu, zertarako eta zergatik etorri garen ona. Egia esan, lehen ez dizut ondo ulertu. Jope neska, bai motxa zerala. 11 aldiz esplikatu dizut, baina alperrik. Berriz ere esango dizut. Baina ondo entzun azkeneko aldiz dela. Zer nahi dugun garbi dago ez da? Bai? Herritik kanpora lamina hori bialdu. Hori bai, baina... Ixo! Jakin behar duzu, laminentzako bere orrazia mundu ontako gauzarik importanteena dela. Bere orrazia galtzen badu. Zaz! Agur lamina! Eta hori egin behar dugu gau hontan. Bere orrazia ostu! Orain ulertu alduzu? Bai, orain bai. Bai! Posten naiz! Eta orain guapita, berriketa alde batera ut dezagun eta lan egitera.
Bere horrazia, hemen harri baten azpia izkutatzen duela esan didate. Baina Katxali, hori oso zaila da? Ikusi alduzu zenbat harri dauden hemen? Zuk esaten duzu, hemen harri baten azpian egongo dela, baina... Ba! Harri guztia jasoko ditugu eta ke? Edo itxaron, asko beto. Neska mutil haueri galdetuko diegu. Neska mutilok, laminak, bere horrazia, harri baten azpian izkutatu du ez da. Baina zein harrian azpian dago? Hemen? Hemen? Hor? Galdezkari nahi zein harriren azpian dagoen horrazia. Galdezka ari naizela. Zein harrian? Hola ez, Katxi guapita, hola ez. Ikusi ta ikasi. Bai. Neska mutil, maiteok. Neri esango didazuela, ezta? Neri bai. Zuek badakizue Agustinita, zuen laguna handia dela. Zuk Amaia esango didazu, ezta? Edo zuk Mikel. Venga, txorakeriak utzi eta lan egitera. Gu bakarri konponduko gara, bai. Eta Agus eta Katxali hasi ziren harriak mugitzen alde batetik bestera. Horrazia bilatu nahi zuten. Ia hemen. Hori ez horiek ni begiratuko ditut. Ai! Zapaldu egiten nauzula! Aizu, baina hemen ez dago, hemen ez dago. Hemen ere. Hemen ez da ere. Neska mutil txotxolo hauek duten erru. Hemen ez dago. Jarraitu! Oso nekatuta nago. Hemen ez dago, hemen ez da ere. Nekatzen ari naiz. Hau, zergatik hartzen dituzu harri hauek? Zergatik hartzen dituzu? Nahazten ari zara! Baina, Agus, ikusten alduzu, zer ari zaren egiten? Ikusten alduzu, harriak alde batetik kendu beste aldera jarri eta berriz hasi. Hola ezin da ezertxo ere egin. Hola zebiltzen Agus eta Katxalin jotake. Halako batean, Errekamari! Katxalin, norbait dator! Errekamari! Aida, Martin dator! Guazen, Arin, guazen! Baina, zer ari zarete egiten hemen? Honek, dakizun bazala, gero, Goizekok zeirak dira, eta zuek hemen. Goizeko zeirak, Arin Agus! Errekamari! joan aldira. Ez dakizu nolako bildurra pasatu dudan. Zer gertatu da ba? Zure bizilagunak ona etorri dira neri horrazia kentzeko asmoz. Baina begira, hemen dago. Oso pozik nago. Eta ez horregatik bakarrik. Konturatu naiz lagun pila bat dudala. Neska mutil hauek lagundu didate. Zein neska mutilek? Hauek, Jon, Miren, Aitor, Aloña, herriko mutilta neska guztiek. Ni lamina izan arren, nore lagunak dira.
Bizilagunei ezaizkie gauzak nahi bezala atera, Baina tira, ez dira inerrez aspertzen. Hor daude berriz ere bere marmarrekin. Agus! Gaurtik ez da pasatuko. Bai, gauza bera esan zenidan atzo eta eran egun. Aste guzia gaiztakeriak egiten daramagu eta... Gaur izango dela eguna esan dizut. Esan ba, zer egingo dugun gaur. Baina egia esan, gaur izango da azkeneko eguna laguntzen dizudala. Utz dezagun pakian la mina horieta. Ez da pensatu ere. Nere plana kondatuko dizut. Eta gaur gabean, bere erreka zikinduko dugu. Erreka bat zikindu. Jope, oso zaila da hori? Ez pentsa! Zu gaur gauean zikinkeri guztiak ekarri. Sardina lata utzak, papera, plastikozko botillak, zakarrak, papera, kartoiak, zakarrak. Papera, zakarrak, botilla, kartoiak. Papera, zakarra, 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 botilla, kartoiak. Erreka zikindu, erreka Zakarra, botilla, kartoiak. Papera, zakarra, botilla, kartoiak. Papera, zakarrak, botilla, kartoiak. Papera, zakarrak, botilla, kartoiak. Gau osoa igaro zuten Katxalin eta Agusek, etxetik errekara, errekatik etxera, erreka zikintzen. Halako batean, Martinen ahotsa entzun zen. Abestu zetorren, eta errekamariri deika. Errekamari! Errekara heldu zenean, harrituta gelditu zen. Orain arte, hain ederra zegoen erreka, zikinkeriaz beteta azaltzen zen. Paperak, latak, botellak, nazkagarria. Eta lehen da bizikoz, errekamari bere txokoan ez zegoen. Bere kanta ere etzen entzuten. Errekamari! Martin, desesperatuta, erreka garbitzen hasi zen. Baina alperrik... Errekamari! Errekamari! Orduan, mendi gainean, urrutian, lehen ez zegoen errekatxo bat sortzen ari zela konturatu zen. Martinek itxaropenez betea esan zuen. Egunon! Eta orain bai, ez dakigu nork. Errekak, oihartzunak, errekamarikote. Erantzun zion. Berdin, din, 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 din. Gure ipuila amaitzera doa. Egia esan, errekamari non dagoen ez dakigu. Baina ziur gaude, nonbait, Euskal Herriko edozein errekatxotan egon behar duela. Egongo dela. Horregatik lagunok, mendira joaten bazarete,
eta errekatxo txuri horlegi bat ikusten baduzue, zaindu. Behar bada, hor bizi da errekamari. Errekamari, Euskal Herriko azken lamina.